saiatu naizena egiten da, zer litzatekeen haurrak libre, hazi, hezi eta bizi ahal izateko beharko luketen bizitza diseinatu nolabait esan. Eta horretarako nagusiki egin dudana izan da, libre hitzak esan nahi duena azaldu, alde batetik, da, ze harreman duen askatasunak ustez kontraesanen dituen kontzeptu batzuekin, hala nola muga, ondorioa eta bat. Gero heziketa, gaur egun ezagutzen dugun heziketari halako repaso handi bat egiten saiatu naiz, heziketak txarra zer duen identifikatu ahal izateko eta hori ekiditeko moduan jartzeko. Eta azkeneko fasean legoke nolakoa izan beharko litzateken heziketa libre. Eta naiz eta errezetarik ez dudan ematen, saiatzen naiz ikastetxe edo eremu akademikoak edo ezagik nola esan, nola izan beharko lirateken umeak zentroan edukita, eta ikasketak zenolako baldintza dituen, eta bar. Eta horren barruan, tarte berezia eskaini diot askotan aipatzen ez den gai bati, eta da, umeak libre izateko hasiera librea ere izan behar dutela. Baldintza oso zehatzen araberako hasiera bat eta ez edo nolakoa. Eta orduan, asko sartu naiz eta modu divulgatzaile batean, pixka bat aurraren garapena zertan datzan, zeintzuk diren faseak eta zeintzuk diren fase bakoitzean nolabait esan jokoan dauden gauzak, eta horrekin lotuta baita ere hasierak ze harremana duen gerora garatuko dugun edo ez, garatuko ez dugun neurosiarekin, eta neurosi horrek nola eragiten digun baita gero heldu bezala umeekin ere erlazionatzeko momentu. Beraz ikusten duzunez, da liburu bat asko duena heziketatik, baina badu ere bai askatasunaren kontzeptua definitu nahi izatetik, eta beraz azkenean bizitzaz ere hitz egiten du. Eta orduan hezitzaile ez den edo heziketara dedikatzen ez den pertsonentzat ere izan daiteke interesgarria.